Bai, arratsaldean. Zertan da, Londresko auzitegi gorenak erabaki behar duena? Bai, guk alde batetik komunikabideen aldetik entzun duguna, baita ere Antxonen abokatuarekin hitz egindakoaren arabera, gaur bere askatasunaz edo erabaki egingo dute. Kontua da aurretikan abokatuek errekrotxua sartua zutela Londreseko auzitegian, bertan bere estradizio agindua Madrileko auzitegi nazionalak eskatutako euroagindu hori bertan bera ustea eskatzen zen, eta oraingoan errekurtso bidea berriro irekitzeko eskaera egin dute abokatuek. Gaur goizean lehenengo bista izan dute Londreseko auzitegian, orduan ez dute erantzunik jaso auzitegi nazionalaren eskutik, eta gaur arratsaldean edo eta biharko egunean ikusiko dugu ea Madrilek erantzuten duen kasu horretan, ez? Gure ustetan Inez Berrioren kasua den bezala eta Estrasburgoko auzitegiak publiko egin duen erabakiak eragin zuzena dauka Nero Zabaren egoeran, eta horren ari da uste dugu bere askatasuna beralakoa izan beharko lukela, ez. Beraz, kasu honetan, Madrilen esku dago, Londresko auzitegiak Madrilen esku utzi duelako afera? Bai, bere garaian auzitegi nazionalak Nero Zabaren aurkako atxiloketa agindua eman zuen, euroagindu baten bitartez. Orduan, zuek aipatu bezala, 2012ko ekainean Londresen atxilotua izan zen, ordutik espetxeratu izan dute Londreseko bi espetxeetan, beti ere Espainiako agindu horren eraginez, ez? Gaur eguna, Madrilek kontuan hartu behar duela Estrasburgok eman duen erabakia, eta gure ustez ez dugu beste aukerarik ikusten Madrilek euroagindu hori kentzeko eta gure osaba askatzeko bideak irikitzea, ez. Zure osabari buruz ari gara, Matin, baina zure aita ere, zuen aita, preso dago, ez? Bai, nire aita, Etxomin Troitiño preso dago, justu baita ere Teixiroko espetxean preso aurkitzen da, eta berez, bera epaitutako kode penalaren arabera 2006ko maiatzean aske beharko luke, ez? Baina dakigunez, berari ere, hamarnaka presoei bezala gaizki eituriko paro doktrina edo 187/2006 sententzia aplikatu zioten. Aipatu sententzia ez daka inolako oinarri juridikorik, baizik eta Audientzia Nazionalak 2006an sortu zuen salbuespeneko neurri bat izan zen, eta horregatik 2006etik aske egun barko luke, baina gaur egun espetxe amatetzen dute, ez? Eta zentzu horretan ere, espero dugu aita bezala, hamarnaka presoi bezala, Estrasburgoko erabakiak eragitea eta aske geratzea. Beraz, zuen familian ikusten dudanez, osaba eta aita, anaia ere preso daukazu? Bai, anaia preso dut, Frantzian espetxe zigorra bete zuen, eta egune Murtziako espetxean aurkitzen da preso. Gogorra behar du, ez? Bai, gogorra da, eta are gogorragoa gainera gure artean aske egon beharko luketen senideak baditugu espetxean ere, ez? Gogoratu behar dugu gure senideak espetxean dituztela, baina baita ere sakabanaketa politika bat aplikatu izan zaiela, duela 22 urte aplikatu zitzaiela politika hori, eta horrek ere zigor gehitu bat jartzen dugu senide hori, ez? Gogoratu behar dugu urte guzti horietan, 16 senide lagunek bizia galdu dutela errepidetan, hainbat koste ekonomiko, fisiko eta psikologiko ere eragin dituela, eta sufrimendu hori ere, espetxe politika kriminal horrek sortutako ondorio guztiek aintzat hartu behar dira, ez. Erki ba, ez dakit gogoetaren bat bauzun, gaur egun bizi dugun egoera honetaz? Bai, besterik eskari bat, ez? Eskari bat, atzo entzun genituen, bai justizia eta bai barne sailaren adierazpenak, ikusi egin nuen bere horretan mantendu nahi dutela beraien irakurketa eta sartu duten espetxe politika, hau da, oinarrizko eskubideak zapaltzen jarraitu nahi dute,
Eta guk esan nahi diguna da, garaia dela gure zeni aplikazioen duten espetxe politika hori konponbide klabetara igarrotzea eta oinarrizko eskubideak errespetatuak izatea, ez? Biktimei baduzu zerbait esateko, Matxin? Kasu horretan, nik askotan pentsatu duan gauza da sufrimendua konparatu ezin den sentimendua dela, ez? Eta biktimak edo kaltetuen inguruko egiten diren irakurketa guztiak zoritxarrez oso erabiliak izan dira. Asko Madrileko gobernu ezberdinek erabilpen maltzurra eta ideologikoa egin dute sufrimenduaren inguruan, eta horren inguruan bai ez nukela nahiko inungo konparaketarik egin, ez? Denok sufritu dugu, sufritzen jarraitzen dugu, eta ikusi barrena da, sufrimendu honekin amaitzeko zein aurrera pausu eman behar diren, ez? Matxin Troitiño, eskerrik asko, gaur airean zuzenen izategatik. Bai, mi esker zuen.